Negu giroa eta elurra heldu zaigula Euskal Herrirat, asteazkenean seguraski gehiago, San Martingo Arria estazioan pozik, lanean nahi bezala, itzuli bat eginen dugu arat berehala Nereaola Solankidearekin. Kanbon ez da giro, Marienia proiektuak bazterrak inarrosten ditu beti, kontrakoek protesta egin dute asteburuan. Arratsaldeon Donibane Luizunetik astelena dugu, eta atzo igandearekin hemen trufania ospatu dute. Ohitura hau aipatuko dugu luze eta zabal emanaldiaren ondarrean. Ongi etorri deneri. Erregiak datoz, Jesus adoratzen. Aro hotza izaren dugu datozen egunetan eta asteazkenerako elurra ere aurre ikusita dago gurean. Denboralarekin iritsi da eski estazioek hainbeste behartzuten elurra refortzua eta asteburu osoan zehar gogotik bota du besteak beste Zuberoako mugan dagoen San Martingo Harrian. Ireki zutenetik erdizka funtzionatu dute, horregatik orain asteburu honetan oso gogotsu ikusi ditugu, bai eskiatzaileak baita arduradunak ere bai. Dagoen lur pilo bat eta dozu jolastu eta dozu egon eskiatzen eta goten pilo bat denbora lurretan. Eskiatzen joan gara. Gogotsu? Bai. Eskiatu eta bebai egon jolasten edurradekin. Gaur eta bihar aldan guztia aprobetxatzea. Bota duen guztiarekin sasoinari eutxiko diotela diote. Pero normalmente con las precipitaciones de este fin de casi seguro que va a estar todavía en toda la temporada. Naiz eta hastapena konplikatua izan den. Izan ere, abendu hasieran irekitzea aurre ikusten zuten, baina elur faltagatik atzeratuz joan behar izan dute Frantziako Pirineoetako ia eski estazio guztietan. Eta Gabonetako bakantzetan hainbat egunetan ere itxita egon dira. Hala ere, elurra egon ala ez, gaur egun beste hainbat ekintza egiteko prest daude estazioak eta kirolaz gain esperientziak proposatzen dira. Ondo ibili gara, bikote etorri gara, eta gure artean entretenido gara aldana egiten, hemen jolasekin, umeekin ingurua ikusten, eta orain ja edurra, besterik ez dago. Temporadas cambian y debemos hacer con la meteo y no contra ella. Geruz eta arrakasta handiagoa du espazio nordikoak, raketekin oinez paseatzeko, edota txakurrekin leran ibiltzeko besteak beste. Gogorarazi behar da azarotik beharrezkoa dela ibilgailuetan kateak jartzea Pirinio Atlantikoetako mendialdeko 29 udalerritan. Tartean, Zuberoako hainitzetan, errepide batzuetan salbuespenak dauden arren, dekretuan sartuta daude Ezteren Zubi, Lekunberri, Uhartegarazi, Lakarri, Arnegi, Mendibe, Santa Grazi eta Larraine. Ni baikorratza maiten dut segurtamenengatik. Zenta hemen diren jendeak patarrean ikusten ditut nola konportatzen diren, adibidez iraisten zirenean badakienak zer den elurra, badakienak zer den mendia, horma, kasu egiten du, uzten du joaitea lehenik bizikoa pasatzen dena, eta dena, baina usaik ez duenak, gurpil bereziak ez dituenak, kateak ez dituenak, bestentzat izigarri peligrosoa da. Erakusten du ere bortia, ez dela beste ere muguziak bezala. Kexu azaldu da bestalde Larraineko auzapeza, neguan San Martingo Harrira doan areteko bidea zabalik dagoen bitartean, Larraineko lepoa isteagatik, eta ondorioz, bertatik pasa behar dutenek edo pasarai dutenek, itzuli handia egitera behartuta daudelako. Kontseilu departamentalak du zerratuko, elurra etortzen manimada, ez dutelakoz nahi elurra ideki, eta naiz eta La Pierre Saint-Martin baino 200 metra apalago izan, bortu hau, 1000 aldiz aipatzen da relazion transfrontalier eta hau eta hau, baina nola egiten ahaldila harremanak, mugak zerratuak. Eta lurra baztertzen albalimada 200 metra gorago denien bortia, hemen egiten alda ere, eta egin behar da. Arteko diskriminazio hori ez dut onartzen. Ingurua zurituta ikusiko dugu ziurrenik asteazkenetik goiti, eta kasu bideetan.
Kanbon ez da giro, larun batean herriko etxean zenbait herritarrek protesta hau egin dute. Baina ezin dute barnerat sartu. Marieniako lurrak salbatzea eskatu dute berriz ere, Buig enpresak ehun bat bizitegi eraiki nahi ditu laborantzarentzat diren lurretan. Problema da, baduela orain kasik 10 urte proiektu hori bozkatu izan dela, eta auzapezak geroztik ez duela hori aipatu nahi sekulan. Eta hor laborari batzu dintziren galdegiteko gai hori berriz aipatua izan zedin, eta berriz ere ez etza izan da. Beraz, ez zenez mintzatzeko manerarik, guk gure protestak egin behar ditugu gaia hori zeiteko. Gauza da, laborantzako lur batzu suntsituko dituela. Eta badakigu, gero eta gehiago beharko ditugula lurrak, janaria ekoizteko hemengo jendearen zat. Berak hori ez ontzu nahi, eta badakigu badirela kanbon barnean etxe bizitzak egiteko lekuak. Badira, gainera inkesta ofizial bat izan da hori frogatzen duena, baina berat ematzen da, hor nahi ditu egin, eta guk erten dugu ez, guk lur horiek gure ondokoek beharko dituzte. Eta ez dira more ematekotan egoera gero eta dorpeagoa baita Ipar Euskal Herrian. Badakigu hauzken 25 urte hauetan 250 hektara lur urte guziz artifizializatutela, eta beraz erraiten dugu orain aski, bestela ikusi behar dira gauzak. Protesta hau egin dute kanboko auzapezak urte berriko agiantzak aurkezten zituelarik. Eta jingira, paper txaku batutan eman dugu lur paketa tipi bat, Marieniako lurra ejanez zara zer saltzen duzien, eta ondoko belaunaldiek ez dute lurrikukanen jatekoa ekoizteko, baina hor behin artifizializatuta, betiko saldoa izain da. Beraz kasu egin, eta gure agiantzaetan desiratzen dugu ideiaz aldatzea, auzapez hori, eta berrikus dezan bere plan gintza, jakinez seguraski aurten alduden 6 hilabetetan iraganen dela dei hauzia bordelen, eta espero dugu hor emaintza baikorra izain dela lur horiek salbatzeko. Christian Devez kanboko auzapezak ideia aldadezan eskatzen dute, prentsari adierazpenik ez, heldu diren asteetan dei hauzia iragaitekoa da bordelen afera trenkatzeko. Donibane Loizunen prozesioa igandeuntan Epifania Trufaniaren karietarat. Neguko besta berri urte guziz ospatzen da 6. mende erditsutik. Aspaldiko salbuespena, besta berri egu berri inguruan ospatzea, egiazko besta berriren karietarat marinelak arrantzaleak itsasoan ibiltzen baiziren etxetik urrun. 1800 eta 1918an eman dezagun 80 itsasontzi ziren 3000 gizon nun baitan. Ospakizuna hasia intzin parte hartzaileak biziki pozik, baina kesu alere pixka bat. Estresa naiz, eta baina ongi naiz. 15 lagun gira. Porte relik eginen dut. Zen eta nire familia egin du nire aita, nire aitatxi denak. Eta oso importantea da nire. Eta nola prestatu duzuen gaurko zeremonia? Egin dugu errepikak. Baltazar, Melchior eta Gaspar erregeak Donibane Loizuneko karriketan barna ibilki beti, aspaldiko ohitura UNESCOren ondare imaterialaren zerrendan izendatua izan da, Thierry Truffaut, ohitura adituak, eta Teresa Lekunberri Euskal Kulturerakundeko adituak egin duten lanari esker. Xetasun guziak Kulturerakundea eta Frantziako Kultura Ministeritzaren webguneetan ikus litezke. Jaun andereak gure agurra Donibane Loizunetik egon ongi eta bihar arte. Erregiak datoz, Jesus adoratzen, du bere mengatoz,
limosnia batzen, aparazio zanduren hiru errege egune. Zotzak eta baruek estudiantien kontuek, estudiantiek sasirik sasi askoian da gitxikasi, txoritxuek aiolara, estudiantie eskolara. Hemen gatoz lau, kanpaioten bi, emoizuri mosnia jangoikoa gaitik. Erregiak datoz, Jesus adoratzen, gu bere mengatoz, limosnia batzen,